Txorienetarrak, eguerdion hemen gaude, Patri Flamenka eta Zigor Iturrieta kosinatzeko prest. Hemen gaude, oso ondo. Humori ez dugu galdu, sekula, Patri, hori sekula. Eta gozoentzako maitasuna ez da ere. Eta gaur, gozo bat ekarriko izuet, gozo batekin hasiko naiz, eta niko esotiko. Ingo du itugulako arroz fideo bolatxo batzuk, karratu ikusiko du, frigituta. Bai. Eta hauek jongo dira, izango dute kardamomo eta arroza saporia, arroza lurrunetan, Arroza ez korlore arroza, baizik eta loreana. Orduan, espezia ezberdinak hemen daukagu, eta hainbat osagai, baina berez, ez dauka misterio handirik, eta nola prestatuko duen? Askar. Koko edaria, arroza gura irakiten jarri, eta hor fideoa sartuko ditugu azukrarekin batera. Pare bat minutu irakin, eta ero erretilu batera atarako ditugu ostu arte. Bestaldetik, kardamomoa esnearekin infusionatzen jarri, eta ero honekin arrautz esne bat ingo dugu. Merenge batera ingo du, eta merenge honen berezitasuna izango da, kurria botako dugu, orduan kurria da. Gure bolatxoak laukitan moztu, arrautza ogi birrindutik pasa, eta frigitu ingo ditugu, eta ero zerbizatuko ditugu, arrautz esnearen gainean, eta gure merenge berezionekin lagunduta. Orduan, hemen berezitasun moduan dauzka arroz fideoak, orduan izango arroz esneantzeko bat, tropikala, koko esnea, gero kanela bota beharrean, kanela bota beharrean, arrozaren ura botako dio, arrautz esne bat kardamomoarekin onduko dugula, eta ero esan dago, holako merenge bat ingo dugu, merenge italiar bat, almibar bat ingo dugu, eta gero kurria botako dio azkenean. Arroza ez arroza... Ez la arroza color, ez arroza... Arroza... Hori da, lorea. Bere ura. Orduan, lehenko bitu, nahi dudanez, gure arrautz esnea kardamomo saporea izatea, ingo duguna hau, eta kardamomoa irakin, eta utziko dugu hor pausatzen, bost minutu sapori hartu izen. Kardamomoa desente bota diote, saporea nahi dut, kardamomoa desente izatea. Kardamomo saporea asko gustatzen gata. Eotu eskero ia da askoz gehiago ematen duan, itxian desente jisten da. Eta hemen, bestaldetik daukat, koko edari vegetala, o koko esnea, eta hemen, ingo duguna, gure fideo hauek horre egosiko ditu, eta ero geratuko da, holako bloke antzeko bat, adarreilu bat ostutzen danean moztu inbarko dula, eta horiek izango dira, gero fregituko ditugunak. Oso, no? Kardamomoa espasuera ezagutzen, da Indiako espezia bat, han esaten da, oindala 5.000 urte erabiltzen dela, eta da jengibre eta kurkuma familia berdinekoa. Bilo. Bai. Greziar eta erromatarrek espezia hau asko apreziatzen zabien, ze esaten zen oso ona zela digestio egiteko. Bai. Eta oso aromatikoa dalako. Hori, guk ezagutzen dugu. Gero, bikinguek, 9. mendian, eraben zabien, Konstantinoplara, gaur egun Estambul izango zena. Bai. Eta hortik joan zen Eskandinavia aldera horregatik, iparraldeko herrialdietan eta ondoikan da espezia bat asko erabiltzen da biena. Eta esango zut, oindala, aste pare bat Kopenhagen egon nintzela lagunekin, eta han probau nauen goxuena, alegia, izan zen, croissant bat, kardamomoakin, Kopenhagen oso ona, gainak kardamomoak badauka puntu zitriko hori holan, ez da limoian antzerakoa, baina badauka puntu... Eta nola gehitzen ziete, kardamomoa nun zijoan, lurrunduta kardamo zaporea, ikusten zinuen, ale batzuko lan baltzak, hau, barruan dauena. Bai, hasia. Eta imaginatzen dut bai, horian eta aukiko zabiela. Baina, benetan, probatu duten gauzari goxuen. Hemen, ikusten zu, bota dudana, panela azukrea da. Lemunen nuen arroz esne bat, eta atera zen, panela azukrea txen erabiltzen dut, marroia, ez? Da lagunen nuen, da zer da hori? Arroz esne bat, normala, betikua modua, baina egia da, azukre beltza ero botatzen badiozu, kolore aldatzen dela, baina, hori esan da, panela azukrea, zuria, baina esagun osasuntxoa badalako, mineralak eta gehiago ematen dizkiola, baina berdin neurrian eta azukrea da, azukrea da, kaloria pila dauzka, orduan neurrian espentza, hau, kilok hartu aldu honik, hori kontutan izan. Eta gero, kardamomoa, jendeak igual, zaten da, esto sekula probau. Bitxu, igual, ze sendagaietan asko erabiltzen da, estarriko honek karameluen dako eta? Horrendako asko erabiltzen dela. Karamelo egiteko, kardamomoanak? Ez kardamomoanak, baina baizik eta osagaien artean. Sapore emoteko eta... Sapore emoteko, da holan, punto sekretiko bat, eta omen dala, nahiko edatua. Bitxu, nik estiarenak, limoizkoak... Horrek osagaietan normalian kardamomoa era. Kardamomoa. Hori da.
irakin digunek, eta esan dako, oin, itzalingo dut, eta horretziko dut, bueno, kardamomon sapori hartzen. Ez badokazu kardamomo ero arrautzesnean normalein, hemen vainilla, kanela darra, limoia sala, lanaia sala, nahi duzuena, sapori emateko ez honi, horretziko du, eta oin bitartean hemen itxauten hau, irakiten hasi arte, eta gero sartuko dituguena, fideoek berez paketean jartzen du. Irakin ura, litro batur, sartu bertan, eta utzi bi lau minutu, hor uretan bertan itzalita. Nik baina edudana da, ondo zurgatu desan, 2 minutu zutan izango dut, eta ikusiko dana nola zurgatuko duen, eta ero atarako dugu erretilu batera. Oso, no? Botako dut. Arroza ura. Nik lehenengo aldia... Hori erateko be, zegoxua. Nik Frantzian probatu nuen aurrekoa, eta izoski bat geneukan da, nik zerekin zena, gaina fruta, azte zera, probatu nuen da. Frutak, burura, ze fruta ete da, ez. Eta anitzen zen, arrozan petaloak hartzen ziren, eta egiten zen, hemen bezala, infusio bat egiten zen esnetan, gero iragazi, eta horrekin gero egiten zen, arrautz esne bat, dala, azkenean oinarria, izoski batena. Esnetan egiten zen? Esnetan, izoski bat zen, esnena. Bai. Vale. Kardamomoa be desberdina dauz, badau bat berdia dana, baltza, eta txurixa. Txurixa da holan barietate, berrixena, estetikoa da, eskenean estetikoki bakarrik itxen da, zeda berdia, baina zurituta. Gero dau, berdia tipikoena dana, ez? Indian dauka jatorrixa, baina gaur egun ekoizle nagusia da Guatemala. Bai, pentsau. Ekoizle nagusia da laulan mundu mailan, baina berez Indian. Eta gero kardamomo baltzan jatorrixa dau Nepalen, eta dauka puntu bat ketua. Horretarako erabiltzen da, kurri pikantietan eta holako errezetetan asko erabiltzen dela. Eta hori, lehen esan dugu, erabiltzen dela asko sendagaietan, eta bai, ikusiko zue, irakurtzen duzu olako kurri espezietan eta horatzien, bakizue kurri espezia dela, espezia desberdinen nahazketia, holan eotuta. Eta olako askotan bai, izate dituzte, kardamomoa, kanela, beraz, izango da postre bat espeziatua. Oso. Hor, jendia askotan uste du, kurria espezia bat dela, eta kurria berez da, espezia nahazketa bat, eta hor dauzkate, kanela, kurkuma bai, nik uste beti, kolorea horrek ematen dio, baina gero hori. Hemen, ikusten zuen pixkanaka biguntzen ari da, eta zurgatzen ari da, gu botatako koko edari guztia. Honek fideuak zigor, garixan adie, arrozana? Arrozanak. Hauek, zeliako batentzako, postre hau. Gluten free. Bai, hemen gero ogi birrindu erabili dut. Hemen koko birrindua eta ogi birrindua dauzkan naztuta. Biak gero horti pasatuko dulako, baina nahi izan ezkero, kokoti bakarri pasatu halko genuke, eta ero horre, arrautz estatuta, loko kroketantzeko batzuk edo ditu. Oso, no? Zuek saliak zaretenez txorine ikustia, eta, espezia salia igual izango zari edo ezagutuko dituzue, tipikoak, oreganoa, piperrautxa, igual oran espezia arraron bat kardamomoa bai, baina ezagutze dituzue honako hauek. Azterketa. Lehen espezia, ala adreiua. Bai, bota. Lehengo espezia, kasia. Zein? Kasia. Kasia limon o kasia naranja? Sekulen zunga benekan. Esan dugu programazian humoria etzala galdu bir, baina txiste txarrak. A ver, eta zein, a ver. Kasia da kanela antzerako espezia bat, da kanela baino asko ze fuertiagoa. Eta orduan, erabiltzen da, baina oso kopuru txikixetan. Eta ez da espezia bat olan oso edatua bez. Nik kasia ezagutzen dut, bakizu zagatik. Zenik, ilia margotzeko, honek hile txurixak daukotenak hemendik, batzutan margotza ditut jenakin, hau zer esan binaben, lokatzekin eta. Eta horreitako bat kasia da. Kasia asko erabiltzen da, ilia margotzeko. Eta ze kolore ematen du kasiak? Kasiak, juston, neutrua ematen dau, kasia da indartzeko eta holan ilia, baina jenakin nahazten da, koloriai, indarra emoteko uliai. Baina hori, nik sukalda ditzan, ez du sekula entzun da, irakurri dutenean gidoen kasia, eta nik, bitxu. Baina egisa da, ematen dozunean ilian eta kanela usaina daukala, beraz horregati da atxegina, jenak badauka usain bat osan lokatzana,
Eta orduan, bestiakin hasitxa, emote dut zaulan, zapore ez dut probo, baina usaina bentzat, atsegina. Bueno, arrautz esnea ingo dut. Arrautz esnea nik hemen, krema inglesa esaten dena, normali, badakizu askotan egiten dugula hemen, azukrea eta gorringoa bakarrik, eta hor, 83 gradutik ez da pasatu behar gero berriro zutan jartzen dugunean. Kasu hontan, arto almidoia gehituko diot pixa bat. Orduan, arto almidoia botata, irakin alko liguke. Irakin aldi bat emango diogu, itzaldu ingo dugu, ze bestela moztu egiten da, eta gero izango da, hau izango da, oinarrian, plater honen oinarrian jungudan, krema usaintzu eta zaporetxu. Horretako, 4 arrautza gorringo, panela, azukrea berriro ere, eta, esan dako, koiaraka txiki bat ero gutxi gora bera, arto almidoia. Azterketakin jarraitzen dugu eta beste eguneko espezia arraroa da nigela. Nigela? Nigela da Indiako sukaldaritzan oso erabilia, jainkoen hasia bezala ezagutzen da, ditxulako propietate pila bat, eta erabiltzen da batez bet txutnietan, hau da, han Indian eta aurkitzen da bien marmelada gazigozoetan. Diolako hasitxo beltz batzuk. Hori hemen, behintzat, nik ez dut sekula ikusi. Nik ez da. Gero beste bat nik nahuela ezagutzen besta, masisa. Masisa? Masisa da, intxaur muskatuan, zuaitzan arillua. Eta hori, erabiltzen da, sukaldaritzako. Eta da, intxaur muskatua bera baino, askoz apreziatu dagoa. Eta azkena, nik azkena ezagutzen hauen, sumakea. Sumak, nik etxean dauket. Nik bai. Jordaniatik egarren nuen sumak. Nik Madrien erosi nuen, denda baten. Sumakak dauka puntu holan zitriko bat, eta ekialde hurbilean, edo ekialde hurbileko sukaldaritzan asko erabiltzen da, limoian ordez edo, alberginiak eta barazkixak dauzkien holan plateretan bebai oso erabilia da, humusian, eta ez dakit txorinera ekarri izan dugun noiz bai. Nik humusian erabili izan du. Bai, ez? Bai. Espezia beltza da. Eta zuek, ezagutzen baitxuzue, espeziako lan apurtxo bat arraruak, diale guzue e-mail bat, txorinea bildua eitb.eusera, zeguk pentsatzen dugu, isadanak ezagutze ditugula, baina igual, sorpresa bat eramaten dugu, beraz, kosinatzeko barrixa dan zehose, beti eskartzen da. Ni beti patri esaten dugu, nik uste dut ezagutzen dugula, dauden espezian, ez da eren bat ez dugu ezagutuko. Ez dakik, zu juten zara, hori Indiako nik ikusi ditut reportaia sukaldarienak eta sukaldari bakoitzak irekitzen du bere kutsa espeziana dukana, eta dozenaka eta dozenaka potetxo ezberdin ikusten dituzu, eta ez dut hemen, nik legunen ez dut, etxean zema dauzkat, amapiku ez da hogei, eta oso ohikoak, eta erabiltzen ditut, horietatik, lau. Besteak hor dauzka, hori inoiz erabili izan dudalako, eta zer gutxi. Eta nik Indian egon nintzenean bizitzen da, kosinatzen da, han abenturan. Akordatzen az, errez da desberdinak egin itxula, hango jendean dako, ez? Nire hango lagun geixenak barazki jaliak ziren, orduan initxun patata tortilla, initxun holan txampiak, barrengorrixak berakatzakin, pistoa, da initxun holan, espezia desberdinak. Eta hangui sosua pentsatzen haken dana. Eta zauen, gatze ondo eta goxua eta arrauakin da ondo kosinatuta, baina sosua da. Eurak esaten dago, espaitxuzten, behintzat, 3 espezia eramaten, eurendako, ez dugu, ez falta zerbait. Hemen jaten dozunean, ez dakit, arroz txurixa hola negozixa. Ez da olio gabe. Bai, ematen dagoela, gaixori zauzela, eurendako olakua die gure baskarixak. Bueno, arrautz esnea, ekusi oso egin dudana hemen nasketa, arrautza gorringoak azukrea eta hartu almidoia, eta gero, bota dut, ona esnea. Hobeto da, ze esnea beroa bado, egiten baduzu arrautz esne bat, hartu almidoi gabe, ona botatzen baduzue, esne berotara moztu ingo zen. Beti, esnea kanpora. Gero, iragazita, holan, kardamomo hasiak eta kanpoan geratu dira, eta oin hemen txe, honek, gutxo erabakizu, egiten duenean, gorputza ematen dionean, hemen ikusiko zuen lanek krematxu geratzen danean, kanporatarako dugu, eta bagoaz pixkanaka, hemen gure adreilua, esaten dena, honek ostu behar du, aurrena hemen kanpoan da ero oskailuan, eta bestaldetik, gure arrautz esnea. Gero falta zaiguna bakarri da, kurri merenge berezia egitea, kurri gozoa erabili dut hortarako, baina lan ez da izango guruko espero. Gure zuzendari jaunantzako pikante puntua zemu sonartzen duen. Ze merenge salia bada, Ikusiko. Hala dabe, nabarmena da hemen txorineko sukaldian,
arrosan usaia. Arrosa loran usaia, zigorrek erabilida, arrosan ura, eta hori etxean enleike. Hau da, igual arrosan ura, ez dakit, torten gatzu burura, kosmetika, botikak eta holako gauza, baina sukaldaritzarako bai asko erabiltzen da ekialde hurbilen eta Asian, eta horretarako lehen zigorrak esan dau, Frantzian bera jatetxe baten itxen zauela arroza izoskia, eta horretarako esnetan infusionatzen zauela, baina normalean arrosan ura uretan infusionatzen da. Eta etxean bai errezen leike. Ja, hau da, puntua. Horma bat egiten danean, egin da dago. Ze ona. Irabazi eta listo. Ze goxua, zelako krematxua, eta zelako arroza usaina. 10 minutuan egosten die, holan arrozan osto batzuk, uretan. Hori 12 ordu susten da holan infusionatzen zu motelian, edo usten da ura hori osten. Eta orduan erabileikeia, kosinatzeko, edo aurpegisa hidratatzeko, edo bakoitzak nahi dauen antzat. Zer gauzak. Zuk erositzen duzu. Eta zenbat aldiz, etxean daukat hori, uste dut beste pentsa horienen egin nuelako zerbait arroza urerekin, olako erzeta arabiar bat. Beira, bikotearen eskolan, bere umen badago bat, guraso diala magrebiarrak, eta bizkotxo bat ekarri ziguten, egin da, eskolara eta maialen, ze gozoa eta ez da izan, esan nion, eskatu errezeta, eta eskatu zion errezeta, eta eman zion errezeta idatzita, eta gainera, guk hemen daukagun moduan hori azukrea bainilla zapore duna, han daukate azukrea arroza zapore duna, eta nizan, zer da baina, zegoen idatzita, baina gero, paketea ireki nuenean, usaia zan, bala letxe da, eta zan azukrea arrozan zaporiarekin. Zeona, eta, kosinatzeko espazu erabiltzen, eta estetika munduan besta ez basari oso trebiak, bakitu zetako dan ona larroza ura edo arroza ura. Zetako. Olako kusinian jateko, apurtxo bat, eta insomnioan kontra itzen da. Beraz, hobeto loiteko eta edo hobeto deskantzatzeko, ez dakit, aromak egingotzun lasaitxu edo, baina esaten dago ona gomendala. Almibar bat, 121 gradutan, 119 gradu, hau da, bola putza egiten dugunean adaska batekin bolatxoak atatzen dienean, 130 gramo azukre, txuria, honetan beti horiek almibarretan da, horako gauzak egiteko, txuria ez dakitzati, baina karamelu bat egiteko. Beltzarekin ez diot esku hartzen eta orduan txuria erabiltzen dut horretako. Ningotze gisa igual, ez? Ez puntua, ez dakit, nola burbuiak eta ezberdinak geratzen dira, eta ez dakit, norbaiteko badaki nola egin, abisatu niri mesedez. Eta hori esan dako, egurra, eta bien bitartean, beste, 130 hemen 3 arrautza zuringo, 80 gramo gutxi gora bera, arrotu ingo ditut. Eta hau izango da, ingo du lehenengo merengue normal bat, lehenengo hasiko gara ezer gabe arrotzen, gero azukrea botako dio, gorputza hartzen duenean, honek 120 gradu hartzen dituenean, ona poliki, eta gero esan dakoa, toke ezberdin emateko, kurria. Bitu, lehenengo gunean, loitxiak ingabizela da arroxa ura botatzea kusinian daolan, erosinaren liburu bat, bidai bat itxeko, aeroportuan nagoela, liburu bat ikusi nagoen, da deitzen zen El mal dormir. Idazlea, David Jiménez. David Jiménez. Loaren inguruan, anekdota desberdinak batzen ditu, eta hori, zimaz, interesgarri dela. Eta esaten dau, gaur egun, jendeak pentsatzen dauela, insomnio pila bat dauela, da ezin da, arazo pila bat loitxeko eta deskantzatzeko. Eta berak liburuan esaten dauena da. Gaur egun zu, loitxeko arazoak baldin badauzkazu. Daukasunean, munduko oherik onena, isiltasuna, lasaitasuna, ez hotza ez bero, ondo zauz, imaginau, oindala 200 urte, existitzen ziela olako loa hartzeko arazoak. Eta, kapituak divertigarri zari nire gustatzen jat. Esan, buruko mina jendea beti izan dituela, ez? Bakarrik gaur egun, da... Baina, gaur egun esaten da, pantaiak eta jendeak itxina oso txartolo, estres pila badabil, indala 200 urte edo 100 urte, txarra huitzen zan lo, gaur baino. Seguru bai. Nik, beti esaten dudana, gorputza nekatzen baduzu, lokartuko zaet, zakit, muitu, pasetxo bat eman,
Eta hor, bueno, eta nik uste dut horre gomendiotan adakitela, ez? Ba, afalduta zeituan esku noera... Baina, batzutan naiz eta gomendioak jarraitzu, hor esaten zen, biztan, oza, bueno, ba, gizartia zauela, satituta, zien alde batetik, honek, ontzak, bai? Eta ontzak die, ba, karo, ba, gau osua pasetan dagoena esna, bai? Horrek biologikoki funtzio bat zaukala, ez, iraganean edo paleolitikoan, ba, gelditzen ziren esna bestiai babesteko, eta kobasulua babesteko, baina gaur egun funtzio biologiko horrek, ja, ez dau balixo, eta jende asko geratu dela, ba hori, eta jende asko da oso aktiboa gabien, gero goixien, kantza hoitzen gago, eta orduan, ba, karo, gaur egun golanak, itxadanak, olakoak izaten dira. Garai batean nire lehenagokoa zer zien, jefea. Zu ontza ez. Nik lo iten dut. Ez dakit euskara lan esaten da, txoritxo bat, alondra daukana izena erderaz, eta ba, horrek goiz itzartzen die, eizan joateko etxia zaintzeko, da gero, gauian deskantxo. Zutani, alondrak. Ni lo, egi esan, zorionez ondo, baina egia da ere, goiz jaikitzen, eta ni askotan, bueno, behin baino gehiagotan, ume ipuina kontatzen ero, da loseko, eta umeak lokartu baino lehen, ni lokartzen naiz. Aita, nola bukatzen da ipuina? Baina, kontua da, zauzela kontatzen zen, nire, gaina, ipuinak ez ditut irakurtzen, nik, imagina, da, hortan niko, bueno, ditut nire pelikulak, eta, gero, kontu zibili barnaz, zen SM-ek hori gero eskolan esate dute, eta irakasle etortzen zait, eta zer, a ber, zuen autokarabanarekin bale baten barruan bidaiatu zen dutela nora eta ez da izarra. Eta txikila dena sinisten dau, eta kontu zibili barra, baina, bueno, kontua da, holako, eta ni hitz egiten nahi naizela, konturatzen nahi naizela, lo geratzen, eta esaten duana zentzurik ez daukala. Eta esan, turreta, eta ordan aldamenekoago lan lukondoak initen nik, txikilak, eta bai, eta orduan, balearen txorrotatik artera zen autokarabana, eta egan joan ginen pelikanoa pasatzen zalakoan, eta harrapatu gintuen. Eta aldere inoak ze imaginazioa daukan ume honak. Bai, eta gure, egia da, gure txikiak ere imaginazio, eta hori gauza hundia da, imaginazio daukate, eta hori gauza hundia. Bai. A ber, temperatura hartuko diot. Oso ondo, mediku bat izango bazinen moruan. Bai, hori da. Zelan gaixorik, zano. Honek gehi hartu. Osasuntxu. Ai, ama, osasuntxu ez, sukarra omen dauka. Ne. Sukarra dauka. Bueno, ostuko da. Piskat, ostuko dugu. Eta hemen oso garrantzitsua oin, botateko garaian, ari fin bat, Bestela, honek moztu ingo digu. Bai. Dena. Ez, gutxinaka. Hombre, pentsatu, Bueno, esaten, karameluaren erredura esaten du, batri nola da. Arrautzai ezai gustatzen, karameluaren erredura. Eta berdinen bitu. Hemen, normalean jarriko nioke olako trapu busti bat geldi egoteko, baina ikusten dut mugitzen dela bera bakarrik. Eutxikotzut? Ez, nahi dut mugimendu hori. Bai. Elose. Ba, bueno, nik bitxartean asaldukotzut loren esan nahia. Bota. Ze arroza ura hemen erabil izan dugu, arrozak be asko oparitzen die, ba, maitxe duzun norbaitxei. Ez? Bai. Era normalian, ba, koloriak be bai, zer ikusi handixa dauka. Ze arrozak gorrixak, adibidez, nahi dago esan, bizipoza, maitasuna, sakoneko sentimenduak. Baina, bueno, gero, ba, koloriaz gain, lore bakoitzak badauka bere esan nahia. Danak egisa da, bueno, ba, gauza positiboekin erlazionatzen diela, ez? Noreko paretze ditu lora batzuk. Bueno, maite zaituen, estimuan zaituen norbaitek, ez? Hori da. Orduan, adibidez, da, orkideak, zuk ezagutzen isuzu? Orkidea da, ba, munduko... Zein da? Orkidea? Horan da, ez dakit deskribatzen lora bat. Baina, betxu, normalian lurra baina ukitzen ditut arritxuak, eta da holako, bueno, fin-fina, eta dela ukiko ditu, lau petalo edo lan koloretakoak. Batzuk txurixak, batzuk moreak, oso delikaboa dienak. Orduan, hortan, adibidez, txurixak, nahi dago esan, purutasuna. Gorrixak desira, horiak erotismoa, eta larrosak maitasuna. Beraztuk hori, bueno, norbaitxi nahi botza solan, ez dakit, zehose esan, horia, erotismoa. Vale, ni bakizu koloren kontua gaizke da mala. Hau erdibideko, hau beix izango zen? Hori beix izango zen, bai. Kasi dut beixa zein da, beix. Zaze, beix. Hau da, beixa. Bai. Ez du, beix. Bueno, hau beix ez dakit, baina bai da, sartu da, barkatu, guazen profesionalak izatera, Patrizia Viteli. Koiaratxo bat,
A ver, ala, goiaga, arrora. Dauka kurriaren... Bauka bai. Bai, ez? Bueno, Patri, utzi dazu. Honek inbar duena da, oin pixkat hemen holan egon margara zarataratzen da, ostu inbar du. Honek ostu inbar du. Orduan, gero etorriko da, hau, adrillu bloke badala, moztuko du laukitxotan, arrautzatik eta koko birrindu eta ogi birrindu nasketa horretatik pasatu, eta frigitzen, eta gero platenian jartzen besterik ez. Nik abisatu dizut. Adrilua zala. Adrilua zala. Bueno, gero tisturan beguna izango da, azkenean fideuak eta... Bai, eta berotzen dugunean pixkat jetxiko da, baina ez pentsa izango da nikolan hauan desegingo zaigunik. Ez da gutxi hori, hau dira, bueno, holako barratxo energetikoak, gaina, bueno, hidratos ondo betiak. Hori bai. Eta hau ekingo dituna da, esan dako hemen. Irinetik, tak, gero arrautzatik. Batzuk izango bazien bezala. Bai, eta ero hemen daukat, hori, ogi birrindu eta koko nasketa. Hemendik, eta ero frigitu, eta hemen daukagu arrautzesnea egin da, eta gure merengea ere egin da. Eta hori izango dira, bueno, lagungarri moduan, gure osagai nagusiai dala, gure arroz fideoak, eta ez gaur arroz gora, arroz bera, arroz fideoak, arroz lurruna. Eta arroza. Hori da. Nik hemen jarraitzen dut Loren esan nahiekin. Bale, venga, parkatu. Edo simbologiarekin. Eta dauzka, bueno, margaritak edo basabitxiloriak. Eta horrek beti inozentziakin edo dauz lotuta, nola baitz. Hortentxiak. Hortentxi? Bai, hortentxi, Goenkaleko Maria Luisak, bueno, asko urestatzen zituen hortentxiak, edo bere favorituak, horrek eskerrak emoteko erabiltzen dira edo erosten dira. Hau da, norbaitxe gure botzazu eskerrak eman. Eta ben gidoian jartzen dau, adineko pertsonen oso gustokoa izan ohi da. Eta da nire lora gustokoena. Hortentzia? Maialenena bai, etxean hortentzia beti nire aman baserri inguruan pila badu. Ez gara adinekoak gu. Niri ze gogoratzen doz... Zure ama bai. Baina nira, ze gogoratzen doztie, hemengo baserri xei, hortentxei asko gustatzen jakie, iparraldia, hotza, normalian keizpia, eta horregatxi hemen Euskal Herrian asko ikusten die, eta niri ez dakit, gogoratzen dozta etxera bezala, asko gustatzen gat hortentxeak. Eta hemen adineko pertsonan dako diela, gaztiei be, gure baserrian hortentziak inguruan pila dauzka, amari gustatzen daizkio, eta etxean dauzka, bi hortentzia dauzka, eta zuk esan dago. Urdinak, larrosak. Larrosak. Hemen ez dauzkat esan nahirik. Horrentzako ez dago zo. Eta gero ez, beste lora bat oso guria bebai, eguzki loria. Erabiltzen da oparotasuna edo simbolizatzeko, eta bebai babeserako. Beraz, hori etxien holan atien jarrako. Atien, guk etxian, gure etxe sarreran badukagu, holako bat, baina goian eta ero kanpoan eta barruan bietan daukagu eguzkiloria. Nekot bat egurrezkoa. Inakua lan eskus inakua oso bueno, nun zan, hori nik nekien, baina beti gure inguruan eguzkilorea jaso eta ero baserretan da jarri izan dira, baina urbasan ero, hemen aipatu nuen, debekatuta hone jasotzia. Bai, nik baukat, nire amak daukatxian, bat, sarra dela, baina bai, gaur egun jazin dira hartu. Bai, hori zen zan, txamon bila ere, urbasan da debekatuta zegoen, zehantza juten zan jendia, eta ezan da, arraparri pasar, bana eramaten zutela, eta mentxo. Bueno, bai, babestuta dauz, eta ze... Tondo irutzen zen, bai. Desagertu baino lehenez? Bai, hori da betikoa, pixkat etxerako hartzen bazu, baina ja kontroli gabe, azten bazara jasotzen da hori, Eta zu lorekin zare, lora geixa hau, hola, zuri gustatzen gatzuna lorako oparitzia, edo zuri oparitzia. Ez bat ez bestia? Bito, ama, etxera juten ezen baserri da, bikotea gustatzen zaizio baita, honek, nola da, dana, kanpotik zuria holanda ero barruan lanain jaulako puntatxo bat daukana. Kalak? Kalak. Maialenei kala pila gustatzen zaizio, eta nire ama badaki, eta gure etxean kalak ere badaude. Eta beti juten ganean, amak hartu eta txikiei lur, venga, amari enaman hauek, eta ama Maialen postu itena.
Detaile politxo. Taukate oitxuraik, Ez. Inoiz, horatzen Frantzian egon itzenean lanean, bazeo, nola hori, interflora olako bat. Bai. Nire orduan, ez da, bosti bat egin nituenan, da, bikotea orduan sanari, bere urte betetzegunetan, esan nire olako detaile bat, eta oso ondo eratu nintzen. Baina, bueno, gorkak esan zidalako, aldamenikoak, hori txeko nik erlako... Hori ja sobran zabat. Ja, baina, bueno, gezurrik ez da. Bueno, mentxe gure kroketatxuak. Bai, gure kroketatxuak ikusi duzu, nola... Eta hemen koko birrinduti pasatzean, beste ikutu bat izango dute hauek. Usaina badauki oso goxua, benetan. Frijitu, eta oin alda baita arrozesniarekin, iten duzu arrozesne bat olan. Lodixa, potolua, utzi osten eta blokean geratzeko, eta gero bolatxoak egin aldituzue, eta frijitu bai, eta oso goxuak. Txorienen uste tolako zerbait egin da daukagula. Bueno, hauek, atrako ditugu, eta berez, azukre mailan da, arrautzesneak ez dauka azukre askorik, honek ere ez dauka askorik, baina merengea bai, merengea potente dago. Orduan, horri, merengeari, jarriko du bolatxo bat bakoitzei merenge pixka bat gainean, eta horrela zerbitzatuko, orduan, bueno, bai, hemen izango da, denan nasketa, izango dana, bueno, nik uste dut interesgarria. Eta gogoratu, espezia pila bat ditugula hemen, erabili dugula kardamomoa. Hemen kardamomoa. Gero merengean kurria. Hemen haue daukate arroza. Arrozura. Kanela, azkenean bebai? Ez kanela ez. Kanela ez, azukre baltza zan. Koko olioa. Koko olioa eta koko edaria. Orduan. Harriko jo, bat, bi, hiru, lau. Nek benta igual, imaginau, holan trampanto joerara, onjo kroketa batzuk, onjo kremakin. Ezta? Bai, itxuna bai. Hori daten batzasun norbaitxei, sinustuko dago. Horrekin ja. Honekin ja ez. Despistatzeko saia hau. Bueno, eina da baita hau gaziena, gazi aldera junda. Eta nahi izan eskero honi ere, bueno, atzo sopletera hili genuen. Kolore pixkat emateko. Txak. Horrela. Eta, hemen daukagu, gure arroz fideoak, kardamomo eta arroza lurrunetan. Oso ondo. Biztele. Hau. Igual saldin biko da, bero da bolako. Bai. Ahí ba. Koiara hartu garen. Gero azpikoa, ra, hartzeko. Bai. Aro, horre... Azkenean, zabaldu, iazeran. Bai, busti ondo. Bai, ontsa guztiko. Kurria. Kardamomo apuro bai. Eta ez dago gozo aldetik, Perfecto, oso originala. Neurrian. Oso goxua. Bai, eta hau, hogita arteko baten ondoren. La ostra. Ondoren bai lehen hau jarri dozu baina. Bai, berdin, da dana toki berdina da, padre. Ontsi hogita arteko. Zigorrek gaur gauza sofistikatu bat ekarri da, holan fina, gaina plateratzea, eta ni joango naz, zelan, etxean itxeko, 2 minututan, goxua, odoloste bokata bat. Bokaio bat, ogitartekoa, sasoikoa, hau hori. Lan asko inostian, txorienen, jarra bio. Hau, horikatzeko apur. Olako, digestio harin bat, oera jumaina harina. Beti. Oso ondo. Duan, kontako txuzaren ingoten. Lehenengo txikituko ditut berakatz batzuk eta erregosiko ditut piper herriekin batera. Beste sartagin baten arrautzak frijitu eta beste sartagin baten odolostia frijitu bai. Gero izango da, ogixa zabaldu, tomatiakin igurtzi, osagai besteanak jarri eta bokadilua jan. Hori da, erreztako gauzarik onena. Garrantzitsuena bentsat? Bai. Bada. Nik, izan batzutan egiten itun ogitartekoa tortilla, odolosteana. Bona, geldi. Odolostea hartu, ireki, eta mamia tara, eta horre eine nola da, arratzakin hasi, ero tortilla frantzesa bat betikoa, baina, hoxe, odolostearekin, eta ikusgarria da. Eta bako zer daukatein egun baten, hemen txorienen ingendu nola dira, bola eskoziarrak ero nola ditzen dira horiek. Bola eskoziarrak? Dala, haragi bola erraldoi bat, zeinek barruan arrautza
egosi badaukan, bai, horre bola eskoziarrek uste daukatela izena. Bai. Hori txorien Markel Irizarrega zingen du, txirrindularia oiarekin. Eta hau, bakizu egiteko, haragi bola bat egiten da, baina haragi bola hori egiteko erabiltzen da saltxitzen, saltxitza freskoen haragia barruko betegarria. Horren, irekitzen dituzu, hori mamia atara guzti hori, arrautza bat egosten da 6 minutuan, hau da gorringoa, uretan, zuringoa eginda eta gorringoa gordini. Eta ero da, arrautza egosi hori zuritu, eta saltxitza haragi nasketa honekin bildu, holako bola, eskupelotan jolasteko bat, nik uste dut, baina, eunda 5 gramoko holako gutxora. Eta gero, hori iten da, irinetik, arrautzatik eta hori birrindutik pasatu, eta frejitu. Barruteko dut da krematxu. Hori da, asmoa, holako zerbait egitea gure ganatua, odolostearekin. Beitu. Hartu eta bildu, inbarko zan, odolostearen, barazkien odolostearen betegarria, pixkat, ez da bigunegia ero geratuko zan, igual pixkat kozinatuta eta hor murrizten utzizkero, baina horrekin, Leko gurean, odolostiakin gora eta odolostiakin bera. Hemen, kontau izan dut, nire lagun oianen aitxa, zan arakina. Jubilau zan, da behazaingua zan, eta itxasitxun arrasateko, odolosterik goxuenak. Eta berak zauzkan. Eta nire mama, bertara joaten zan erostera, amama Juani. Amama Juanin etxetekik, 10 minututara oran. Eta lehenko gunean, beste amamaterekin elkartu nintzen. Eta esaten, lehenko gunean amama Juan ikusi nagoen hemen erosketak itxen. Etxetik 35 minututara. Eta Joselako arraro gainera, zebera ja, 93 urte dauzka, da etxetiko lan hurbil ibiltzen da, ez da autobusa hartzen, orduan, harritxuin jakon. Eta amak deitxu zaten, ama, ikusi dut zuela hor San Andresen erosketak itxen. Eske buskantza bila, Juanaz. Araño, beti odolostiakin komprometituta. Hori bada, emakume bat. Eta egia zerbait gustuko badaukagunean, ez da distantzirik, ez denboraik, ez zer. Mugitzen gara behar duen, behar den tokira. Beira, hor maiatza zieran Gipuzkoako, horrek zuekin kolaboratu zen duen hori tripakina, urten azpeitian indute Gipuzkoako, honek edertokoak, Gipuzkoako harakinen elkarteak. Atzo nintzen eurekin gaira. Indute, inzuten azpeitin Gipuzkoako hamburguesa lehiaketa. Eta ez da hamburguesako lan jatea baizik eta da, 21 arategik aurkeztu zuten bakoitzak bere hamburguesa nasketa. Guri ekartzen zizkiguten epaimaikidei, 4 epaimaikide ginen, hamburguesa horiek, haragia, plantxan egin da. Eta gero, puntuaten da gendun. Eta denetik zegoen. Denetik, irabazi zuenak... Baina honen esan zazun bakarrik zaukana... Irabazi zuen haragia eta gatza besterik ez zaukana. Segia da bestatu gozoa zeuden, eta oso, baina hori, batzu arrautza botatzen zieten, ogi mamia, kipula, erregosia, tomatea, gazta, eta hori hamburguesa nasketari bera, ez da... Ostra, hor, batzutan gozoa zeuden, baina esaten honik, haragianen zaporea nahi dut, haragionen zaporea, eta gero, ez? Jarriko dizkio nik gainean kipula erregosita, ero tomate xerra batzuk, eta egia da, oso onak. Sinplia izan bida, eta... Askotan, nik uste dut ez dala bizitza gehiagik komplikatu behar. Hori da, betxu gu, hemen gutxi komplikatzen gara. Piper erre batzuk, berakatzapurtxo batekin nola saltatuta, ontxe su moterian, hortze, arrautzak frijitzen, eta hau, itzalin jateztak izagatik, eta hemen txe, odolostia. Odolostia, hau getxon itxen da, gaina nire lagun batek itxetxo, nire lagun baten familixak. Eta, juntxe pentsutan nabila, nire lagunen familixak arrazteko kuadrian badaukat bat, harakina esan duten alen, eta getxoko kuadriako baten guraso ebe bai, ontara dedikatzen die, beraz, betxu, odoloste munduan. Hemen, arroza ikusten da hor, Bizkaian, badakizu, Bizkaiko odolosteak, barazke odolosteak, Euneko 10 arte arroza usten zaie botatzen, horre, arroz pixka botatzen diote beraiek. Hola, xe, bueltia monda? Hemen, horre, oso oikoa, estatu batu, horako bideoak eta, plantxan bi aldetatik egiten dituzte, hauken egizut, zebestan ni, hola, xe, nahi nituen. Buelta emanda, bi aldeak txigortuta nahi zen dituen. Ez, baina egisa da, oikoa dela. Nere guraso zaukien lagun bat kubakua, eta arrautza frikitxoak holan itxen zitxun. Alde batetik, eta bestetik. Beraz, hemen txe, saltoka honeko odolostiak, be? Bai, oiek, ez daude gustora, bero omen da hori. Arriskuan egon gara,
Bai, gaude, jarraitzen dugu. Jarraitzen dugu. Gero, hemen, ingo dugu kardamomo eta odoloste lurrunetan egindako, barrura bialduko ditu. Hartu eta kardamomo eta odoloste lurrunetan inoatzen ari gara txorienen, eta odoloste gozoarena, ez pentsa hoin barre egin zuek, baina hemendik kanpo odoloste gozoa jaten da. Kanarietan badaukate, hango odolki tipikoa, terorrekoa ere uste dudala, Kanaria handia uartean. Odoloste gozoa. Gozoa da, kanela botatzen diotela, pinazia botatzen dizkiotela, eta zure odolostea botatzen dizutean, xerrana moztuta, eta, claro, espero duzu, zerbait gazia jatea, eta gozoa da. Niko izte bezagutzen, nik bakitzen nan, udako odolostea, murtziakoa. Zin da hori? Itzen daue, alberginiakin. Alberginia holan, erre eta holan oso asko txikitu pinaziekin, eta deitzen dutzie, hori, udako odolostea. Nola dago? Alberginia kabiarra dago baita. Bai. Eta hori egiten da, txiki-txiki, alberginia lehenko labean ero erre, eta ero txiki-txiki jasten duzu horkipulaki, eta holako, iluna gatzen da, kabiarra itzen diote. Nik egizan ez diot inoiz, zentzu gehiegi aurkitu zeatik kabiarra itzen diote, baina, bueno, arrazoi emate egongo da. Eta mentxe, ogitxartekoa itxerakoan. Tomatia, igurtzi, ogitxatxi gortzen bozu bai, Hobeto, ondo. Eta ogia tomatearekin nahi baduzue, hau, hori katalana esate dute. Gaur egun saltzen dituzten poto horiek, tomatea birrein juta gainean jartzeko, hori da sakrilegioa. Egin behar dana, tomatea erdiki moztu eta igurtzi. Hori da. Eta hortan bebai, badauz tomate batzuk, askoz be aragi geixa daukiena, eta urtsu hauak, eta bazkenean hobeto zerbitzatzen dienak. Bale, muntaketa, zardezka, ero bauzkazu? Bale. Hori da, behaz edengo. Pikilloak? Pikillo pare bat jarriko itxu. Vale. Bat eta bi. Lehenko ingo bat, eta gero ingo bestia. Bai? Bale, bikain. Bera, odolostia be bai. Meketi pikillo pipra eta odolostia beti izan die. Beti. Lagun honak, ez da? Bai. Kombinazio politxa. Eta beti funtzionatu duenak, jarriken, bera. Eta odolostia be bai, sagarrakin ikusi izan du. Hori txorien izan dugu. Hor, koipe gauntuak eta holan gozo zerbaitekin eta oso ondo duten dira. Eta ero, plantxan indako, arrautzak, goitik eta betik. Hori da. Hori, gorrengoa pixat indak, guri gutxo zikintzeko. Horan gero ez gara zikindu. Beste, baki urno zikinduko da gaur hemen. Platetxo basiko, no sabes? Bai. Gaur ematen nire zenarra. Zukalde osua usten dago lan. Tamaino ikusita, txoa baino platera. Bai, platera. Bueno, hemen txe gure odoloste ogitartekoa. Ostuko barritik? Bai, baduze izango pena. Gorringo erdian, errapo gero, zura. Bueno. Jariokorreko ongo dala. Ez da egongo. Apurtxo bat badau, Bai. Holan, bitxu esako krematxu. Hala, zurutako. Kerrik asko. Gorringo gehiago dekana. Topa. Hala, barrura. Eno esate nola dagoen, nik ustut bak izuela. Deno, gaina. Imaginauko esan bezala. Oso goxua. Eta hori beste bierrez da goxokin itxi dugu programa hau. Bierrez da beste una, beste bierrez da goxo. Eta gainera, viral. Segurekin.